Apa, kaixo, ongi etorri euskaren lezioetara. Gaur Luisek Luis! Eta hemorragia baten aurrean nola lanekin erakutsiko dizuegu? Bai! Ah! Baina zer gaiti sastakatzen nauk? Labainkada bat jaso orduko lasaitasuna mantentzea beharrezkoa da. Ah, kojonia! Baina, erritxik gatza bota aldiok! Labainkada bat jaso duzunean, hobeto da zeuria tapatzea odoljarioak egiteko. Naiz eta hain zaporetsua iruditu. Labainean erlea jarri aldiok! Ekin beharreko bakarra presio egite de eskuekin eta ez ies egiten utzi zure fantasiak bezala. Ah! Aurpegian zaztakari zaizkit! Orain ambulantzia bati deitu behar diozu. Erresuma batuan bizi batzara, 3 aldiz bederatzi. Nire begietan daude! Estatu batuetan bizi batzara, bederatzi bat. Zaztaka hasi dira! Eta beste herrialde batean bizi batzara, barkatu. Laguntza behar dut! Gazta bikoitzeko martxan. Zer egitiok nire mobilari! Eta orain denbora pasa batzuk esango dizkizuegu, ambulantziari joroteko. Irakurri liburua, idatzi liburua, bidali zure liburua porretan. Edo pentsatu zer egin zenuen abira bazteko. Norbaitek gazta bikoitzeko eskatu du? Oh, bai azkarra. Laria dia zirudien. Itxoi, zen esan nahi zenuen abirabazina izateko? Eta kaletik zuatzela itxamaztuan norbait aurkitez gero odoletan, zaurien presio egiten lagundu jazu. Nire garunean hitz egiten iraten ahotsak bezala. Salamero. Ma, zer gaitidaz de pizza txatalontan erleak! Eta orain aholku batzuk emango dizkizu sastakatua ez izateko. Zezakil potro jarriko dizkio erleak pizzari! Bat, Ez ibiliko lezidoretan, bi, amonok ekidin. hiru. Ezkan nire sandwicha! Benetan? Den horregatik? Benetan, ez zaizea betia. Urrengorako badakik.